Plataforma honekin emaitzeko, gomendio pare bat edo gauza pare bat kontutan hartzeko. Lehenengoa, hori, erostearen ala ez. Nik benetan aztertu ditute plataforma batzuk, eta ordaindu beharko banu bat erabiltzeagatik, bada hau izango litzateke. Ematen dituen aukerak, benetan asko dira, errezak, simpleak, erakargarriak, denetarik eta prezioa nahiko merkea da, nik benetan orain planteatuko janintz montatzea eskolara, eske dudari gabe, egingo nuke arpidetza honetan eta erabiltzea gela. Merezi du nire ustez. Hasieran komentatu nuen, hilabete bat daukagula doan, eta gero galdu egiten direla egindako lanak. Baina ez, orain egon ez aztetzen, hobeto eta bueltak atatak zer, eta, bitu, hemen badaukat, ikasle baten kontua, eta hemen badago lan bat, egin nuena lehenengo frogak egin nituenean, eta publikaturik dago urtarrilaren 7an. Orduan ariketa duela hilabete bat gehiago eginda dago. Eta gainera, begiratu dut kontu horretan, eta ja, hor ez da gertzen. Baina hemen bai mantentzen da ariketa, mantentzen da klarrunen. Orduan, hor bertan, berbada, momentu batean, berbada ja ez dugu jasoko nota book widgets horrian, ez dugu jasoko nota, baina gelan egiteko, arbel digitalean, denon artean edo bestera batean egiteko, nesa eta nota ez jaso, oraindik erabilgarria da. Ariketa zen hori bilatzea, gauza bilatzearena, egin dugu bat antzekoa beste momentu batean, eta orduan, jarraitzen dute funtzionatzen. Gainera, kopiatzen badugu esteka hori, kopiar, eta baldin bagoaz beste ikasle baten kontura, hemen nago beste ikasle baten kontuan, eta etxartzen badugu, esango digu norgaren, eta eskatuko digu pasaitza, hori bakarri lehenengo aldiz, eta badabil, orduan erabili aldugu, edo bidali aldiego baitare ikaslei, esteka, link hau erabiliz. Edo noski, argi dago, egiten dugunean edozein ariketa, bidali aldiego baitare esteka. Orduan, alde horretatik, komenigarria da beste gauza bat egitea. Imaginatu, gordena egin ditudan ariketa guztiak. Sakatzen dut batean, egiten dut konpartir, eta konpartir honetan, orain ez dut klarrunera bidaliko. Bidaltzen badu, hor egongo da gordeta, baina batzuetan komeni da guztiak izatea gordeta leku berean, gero momentu batean erabiltzeko nahi dugunean. Orduan, hemen ez dugu egingo diara a Google Classroom, baizik eta mostrar otras opciones para compartir. Eta mostrar enlaces, eta hemen, geneukan berri hori, Classroomera bidali eta kodigo QR baten bidez, edo emailez, baina egingo duguna izango da kopiatu esteka hau, kopiar, joango gara gure Google Drivera, eta hemen Google Driveen egingo dugu artxibo berri bat, dokumento de Google berri bat, jarriko diogu izena adibidez, hori book widgets, jarriko diogu azalpena ariketa bakoitzari, adibidez, hau zen, galdu entzait, irudia, ez da? Irudi interaktiboa. Eta jarriko dugu Euskal Herria, baita ere, beste batzu baldin baditugu desberdinak, baita ere desberdintzeko. Hor, itxatxiko dugu, kopiatu dugun esteka, eta esteka honekin, edozein momentutan, abiatuko dugu ariketa, eta egingo dugu gelan nahi dugunean. Esteka horiek uste dut ez direla kadukatzen, behintzat nik egin ditudan frogetan ez dira kadukatu, eta beti izango ditugu guztiak gordeta, hori, dokumentu batean, beste momentu batean erabiltzeko. Luzea, behar bada,
book widgets hori zati hau, gai hau, baina benetan orain dibitu zenbat falta zaigun ikusteko eta egiteko, vale? Baina egin da. Beste gauza bat bakarrik, orain ikusten dudan ez hau, berbala gauza batzuk beste direnez batzuetan azaldu, haztu, gogoratu hemen amaiturik ez daudenak, jartzen du terminado eta amaiturik daudenak, hori, kode bat. Batzuetan egiten diogu aldaketa bat bati, suposatu honi egiten diogula aldaketa bat, eta jartzen diogu beste interaktibo bat, bale? Jarriko dugu hemen, beste interaktibo bat, horren jarriko diogu hemen, abarra zuberoa, bale? Etxo, eta jarriko diogu, eta kito enti daukadan, bale, venga. Elbidea, ariketa horren elbidea. Bale. Egin aldugu bizta prebe, eta ikusi nola ikusten den. Baina bitu hemen, berriro partekatzen badugu Classroomen, kontuz aldaketak egin ditugunez, hemen agertzen da actualizar kopia compartida. Orduan aldaketaren bat egiten dugunean, beti aktualizatu kopia hori Classroomen berriro partekatu baino lehen. Bestela, aurrekoa izango da partekatzen dela, bale? Dena denez, egiten badugu konpartida, bitzatuko digu aldaketak egin direla eta hori, onartu behar ditugula.